itzulia zuretzat. Gogatzet nola duela 6 urte geunden opakuan aurrengo karrera baten grupeta egiten, eta nun bukatu duzu profesionaletan eta Euskal Herriko itzulia, zure herrialdeko itzulia korritzen. Ametsa bihurtuta. Hori da, bai, zuk esan dezun bezala txikitan ez ginen asko ibiltzen, da hori. Azkenean gogo asko zekagun da, pixkana jungea saltuak ematen, da azkenean nahi hau da txikitatik ametsa dezun karrera korritz gaukera, da gaur hasiko geha eta aldan itxulo honena ematen saioko geha. Etapa berezina, seguro, bosgarrena izango da, Zumaitik pasatzea, herritik pasatzea berezi izango da. Bai, azkenean beti etxetik gertu pasatzea horrek ilusio gehiago emateizu, eta gaina Euskal Herriko itzulia izan da eta etxeparetik pasatzeak oraindik eta ilusio handia da lagunak eta danak anean goia, da hori zuk esan ezun bezala bosgarren etapa gogo handiena hor dakau, baina danak oso politia dira eta saiatuko geha danak aldan ondo nahiten. Goi mailako lasterketa da itzulia, munduko berenak daude, sufritzea etorri zeate Euskal Farman, baina beno, saiatuko zeate mailetara ikusten, ez? Hori da, bai, zuk esan ezun bezala azkenean munduko txirrindulari honenak etorri dira, da saiatuko geha ekipuan itxura ona ematen, iesalitan sartzen, da maiota erakusten telebistan aurria meintzat. Guain arte, demoraldian zehar, helburu lortu duzu, ikustea. World Tour karrera bat izan da, nola ikustezu? Ba, azkenean nahi edo ez nahi, World Tourrekak beste maila bat emateue, eta burua erakutzia nahi duzu, baina bakizu oso zaila izango ala. Da, bueno, aldan ondo nahiten saiatuko da behintzat, eta ezin balima da honenak ineon, ba, iesalitan sartu eta maiota erakutsi. Eskerrik asko dion, ze polita zu ikusten.